Fasismoa indartsu ari da hedatzen Europa osoan zehar. Hazkuntza horren adibide garbiena alderdi politiko fasisten gorakada da. Alemanian, Polonian, Italian, Frantzian, Hungarian, Eslovakian edota Espainiako estatutan. Herrialde batzuetan gobernura iristea lortu dute, eta gainontzeko guztietan gero eta botere instituzional handiagoa eskuratzen ari dira. Baina auzia eremu parlamentariotik haratago doa. Batetik, antolakunde ideologiko fasistak sortzen eta indartzen ari dira mendebaldeko estatuetan. Bestetik, kale mailako talde violentoek ere ugaritzen ari dira. Zentzu kale mailako presentzia handitu eta normalizatu baituten. Vox, Falange Espainola, Nukleo Nazional eta Desokupa bezalako talde supremazista, arrazista eta violentoak besteak beste, mugimendu horren hainbat adierazpen dira. Eta Euskal Herrian ere ez gaude joera horretatik salbu. Orain arte, beste leku batzuetan baino zarata gutxiagorekin baldin bada ere, Euskal nortasunaren izenean aritzen den fasismoa agertzen ari da. Sare sozialetan eta baita kaleetako hormetan ere agertzen hasi dira. Eta mezu arrazista, supremazista edota matxisten eroale dira. Argi diogu, fasismoari aurre egingo diogu, datorren lekutik datorrela ere. Ta ez dezagun pentsa fenomeno iragankor bat denik. Izan ere, Europa gainberan eta gerra testuingurua intentsifikatzen doan honetan, oligarkia atlantistak fasismoaren aldeko apustua egin du. Ameriketako estatu batuetako eta Europako oligarkia berau sustatzen ari da. Alde batetik, bera baita alderdi elektoral eta think tank ultraeskuindarrak, komunikabide erreakzionarioak eta talde fasistak finantzetzen ari dena. Bestalde, mendebaldeko oligarkiak norabide autoritario batean erreformatu nahi ditu estatuak, eta prozesu horretan fasismoak funtzio estrategikoa betetzen du. Biek ala biek estatu autoritarioa defendatzen dute, hau da, langileon eskubide kolektiboak ezeztatuko dituen estatua, polizia indarrak botere eta impunitate handiagoa edukiko duten estatua, eta erabat militarizatutako estatua. Eraldaketa hori Europa osoan gertatzen ari da, alderdi politiko liberal zein sozialdemokraten eskutik, eta fasismoak muturreraino eramango du prozesu hori. Horren guztiaren aurrean, guretzako lehentasunezkoa da ideia erreakzionarioei, estatuen erreforma autoritarioari eta edatzen ari den fasismoari aurre egitea, kosta ala kosta. Horregatik, urtarrilaren 31-arako mobilizazioak antolatu ditugu Bilbon eta Iruñean. Datozen hilabeteetan, fasismoaren eta estatuen autoritarismoaren aurkako mezuz beteko ditugu Euskal Herri osoko kaleak. Euskal Herrian fasismoari gauzak erraz utziko ez dizkion indar handi bat dagoela erakutsi behar dugu. Eta horretarako, garrantzitsua da ahalik eta gazte langile gehien mobilizatzea. Izan ere, fasismoaren aurkako borrokak indarrik ez eta estatuen autoritarismoaren aurkako ikuspegia txertatuta ez duen tokietan normalizatzen eta indartzen ari da. Eta horregatik, Euskal Herrian fasismoaren eta bere oinarrian dagoen kapitalismoaren aurkako kontzientzia indartu behar dugu. Datorren lekutik datorrela, ez dezan hasteko espaziorik izan. Azkenik, fasismoak bere burua sistemarekiko alternatiba bezala saldu nahi digu. Baina hilabete hauetan zehar argi adieraziko diogo Euskal Herriko milaka eta milaka gazteri hori ez dela horrela, ez dela alternatiba langile klasearentzako. Kontrara, langile klasearen herri zapalduen, emakumeon eta kolektibo minorizatuen aurkako gorroto ideologia bat da fasismoa. Ideia matxistak, arrazistak, supremazistak, ultranazionalistak, gerrazale eta imperialistak eta orokorrean klasistak zein baztertzaileak dituena. Horregatik, kapitalismoaren eta imperialismoaren aurkako eta langileen bizi baldintzen aldeko agendarekin lotu behar dugu fasismoaren aurkako borroka. Krisi testuinguru betean, gazte belaunaldiek eta oroar langile klaseak fasismoaren aurkako kontzientzia garatzea lortu behar dugu, eta zapalkuntzarik gabeko gizarte sozialistaren alde borrokarekin bat egitea. Gauzak horrela, beharrezkoa eta urgentziazkoa da susperraldi antifasista bat egotea berau indarra hartzen ari den toki guztietan, eta Euskal Herritik norabide horretan ekarpen bat egin behar dugu. Horixe da urtarrileko manifestazioen bitartez lortu nahi duguna. Fasismoa hegemonikoa bihurtzen ari den honetan, Euskal Herritik mezu bat helarazi behar dugu. Fasismoari aurre egiteko prest dagoen
eta indartsua den langileria dagoela erakutsi behar diegu. Bide horretan, dei egiten diogu Euskal Herriko gazte langileei urtarrileko mobilizazioetan parte hartzera. Faxismoaren eta estatuen autoritarismoaren aurka gazte langileok kaleak hartu.